Garaipenak behar izaten ditu mugimendu batek ilusioz aintzina egiteko. Lorpenik gabe nekeago izaten da denboran irautea, beti bada indarbegitzearen eta indarbegien erakartzearen kezka. Badirudi, saristatzera goazen horiek ez dutela jangura hori. Badirudi haiena, ahno onaren gisara doala urtean bortxaz onduz. Urte luzeak dira alta, lortu gabeko helburu izaten segitzen duela haienak. Eskubide behar lukeenak legeak babesturiko urraketa izaten segitzen duela. Baina, aintzina doaz, irudimentsu, koloretsu, ijitsu eta erradikal. Biak eta etzi, errigintzak eta euskalgintzak beharko duen belaunaldi behiarentzako sekulako eskola da. Gaztetxoak ditu lehen lehoan, ondoan dituztelarik haien guraso eta irakasleak. Okupazioak, desobedientziak, gizakateak, petizioak, irakaspenez beteriko bojoka esperientzia dute. Guzi horrengatik nahi izan dugu Azterketak Euskaraz kolektiboa saritu. Etor daitezela, Mainolo Ezpelet, Araitz Etxegarai eta Maialen Arizpuru. Esker jainitz sari unentzat, eta nahi genuke baliatu sari hori egitzibitu dugulako Azterketak Euskaraz kolektiboaren izenean. Jaiteko gure hizkuntz eskubideak zabaltzen dituela Frantziar Estatuak, ez ditugulako Azterketak osoki Euskaraz egiten al. Eta naiz eta ekintzak antolatuz eta mugituz, ebe emaitzak ez ditugu bortxaz lortzen. Eta beraz, orain argi da eskualegiaren kontrako mespretsua dela, eta ez ditula bakarrik erakasle, ikasle eta gurasoak unkitzen, baizik eta eskualdunak. Bai, eta hizkuntzarekiko, hizkuntzaren kontrako zapalkuntza da. Beraz, deitzen ditugu euskaldun guztiak gurekin borrokatzerat eskubideen alde. Euskaldunan eskubideen alde eta Azterketak Euskaraz pasatu arte. Ikasen ondotik helduak. Beraz, xaskaren heldu guzien bartez, langile, guraso, milesker hainitz sari horietzat, guetako ezagupen biziki importenta da. Egia da, beraz, xaskan eskolaz azterketak pasatzeko aldarrik epena aspalditik hor dugula. Hori da, zerbait emeki laiki duguna, baina azken urteetan, hor ministro baten erabakiaren ondotik denankaz gora botatua izan dena, eta lehen aldikotz, xaskaren bizian, gibelapenak bat dira, gibelen handiak. Horregatik azken urteetan Azterketak eskolaz batzordea osatu dugu, hor beraz guraso, ikasle, langile desberdin. Erran bezala beraz ekintza mota biziki desberdinak antolatuak izan dira, okupazioak, kamiseten egitea, sare soziala hainitz, gizakateak bordalen eta goza hainitz zono hor asmatzen dira. Zuzenketa alternatiboak ere antolatu ditugu, beraz, herri elkoakoaren lakuntzarekin. Eta hemen tigoiti, beraz, koska gira, ez dugu amore emanen. Eta pentsatzen gure ikasleen eskubide linguistikoak urratuak direla, eta haien eskubideak urratuak dirarik eskualdun guzienak dira zangopilatuak. Beraz, udaberri hortan mobilizazio erraldoia prestatzen dugu eta zazpi provienzitako beraz eskualtzare guzien sustengoa beharko dugu, beraz adiegon, laste arte eta gora euskara.